Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorriak Saloa telebistara, gaurkoan uztailak 3 dugu eta egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur Ainhoa Juaniz dugu, Zirikaz zirkuseko sortzailea eta artista dena eta taldeari buruz hitz egingo digu. Ondoren, zaratak tartean, artearen ibilbidean Sanferminetako erakusketa ikusiko dugu, baina lehendabizikoz, beti bezala, goazen efemerideekin. Az gaitezen efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1854. urtean, azkenengo Pinguinus impenis bikotea hil zuten Islandian. 8 urte geroago, hegazti mota horretako azkenengo alea ikusi egin zen Terranoban, Kanada. 1886an, Carl Benz ingeniariak Benz Patent Motorwagen izeneko autoa patentatu zuen, historiako lehendabiziko kotxe autopultsatuaz dena. 1927an, Uruguaiko Cerro Chato izeneko herrian, emakumeek lehendabiziko aldiz bozkatu zuten Hego Amerikan. Orain goazen eguneko lerroburu nagusiak ezagutzera Aitziberren eskutik. Arratsalde on Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzizkigu gaurko egunak. 51 eurodiputatuk eskatu dute auzia terrorismo delitutzat ez hartzeko. Ostegunean Europako Parlamentura egindako bisita positiboa eta emankorra izan zela adierazi dute Altsasuko auziko gurasuek. Eta honekin lotuta eta zoritxarrez, Altsasuko gazte baten senitartekoek espetxetik bueltan autoistripua izan dute, ez da inor zauritu. Aurrera eginez albisteekin Errenteriako gazteak Iruñeko auzitegiak epaitzea eskatu dute. Terrorismo delitupean auzitegi nazionalean epaituko dituzte gazte horiek. Epaileak artxibatu egin du Iruñeko polizia etxean hildako senegaldarraren auzia heriotza naturala izan zelakoan. Sos arrazakeriak erabakia kritikatu du. Eta bertze albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, HT-ari buruzko negoziazioak eteteko eskatu diote Nafarroako gobernuari. EH Bildu eta Aldugu alderdiek eta ELA, LAB, CGT, Esteilas, N eta 3 sindikatuek AHT-ari ez aldaketari bai izeneko manifestua sinatu dute. Eta LABek basoan lanean zebilen behargin baten heriotza salatu du. 57 urteko langileak, Donestebeko auzokideak, orduak zeramatzan lanean eguzkipean, LABek neurriak hartuko ditu. Eta unibertsitateko ikasketetarako bekak uztailaren 8 aurrera ordainduko dira. Hurrengo deialdia abuztuan argitaratuko dela jakinarazi dute Hezkuntza departamentutik. Eta Sanferminetako atarian, peinen eguna ospatu dute asteburuan Iruindarrek. Eta albisteekin bukatzeko, zuzeneko ikuskizunen gaineko beza 110%koa izanen da hemendik aurrera. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaurkoan omenaldia, berdintasunezko jai batzuen alde. Nagore Lafageren oraimuenean, gaur Zibibox kondestablean, arratsaldeko 7 bakarrizketa eta kantautoreak izanen dira. Gaurkoan ere proiekzioa, erraldoien dantza, asteazkenera arte Golem Yamaguchi zinemetan, Buruhaundi eta erraldoien inguruko dokumentalaz disfrutatzeko aukera izanen da. Sarrera 5 euro. Asteartean Zentral Cafe antzokian Antrax talde estatubatuarrak kontzertua emango du arratsaldeko 8. Sarrera 29 euro. Asteazkenean kontzertu ezberdinetaz disfrutatzeko aukera izanen da Sanferminen aurretik. Abeslariak Suso Jones, Sweet California, Maria Sangana eta Clover. Ostegunean 12etan 2007ko Sanferminei hasiera emango dion txupinazoa botako da Iruñeako udaletxetik. Sanferminak direla eta Santo Domingoko azokara gerturatu gara, ea zer den gehien erosten dena eta saltzen dena ezagutzeko. Gaurkoan Santo Domingo azokara etorri gara, Sanferminetan zer den gehien saltzen dena eta erosten dena jakiteko.
San Ferminetan gehien saltzen dena zezena da. Azten gara Burgosko zezenakin eta gero ja Iruñeko zezenakin. Eta gero gozaritarako urdaie eta urdaiazpikoa eta txistorra, tope, eta gutxi gehiago, bale? Gusa hau, igual sardinak, osantxoak eta salmoia, kalamarak eta merluza. Da gehien azaltzen dena. San Ferminetan igual restauranteak, barrak, esaten digute gehiago eramateko eta egun normaletan gutxiago zeren ez dira festa asko. Orduan hori. Jendea igual ez da etortzen erostea, ziren jaten dute kalean, edo afaltzen dute kalean, edo ez dira etorri behar merkatura erosteko ezer. Erosten duzuna San Ferminetan? Denate pixka bat. Hemen usten dut berdurak eta gauzak eta gero beste postu batean kostillak eta xerrak eta gauzak gola. Gero beste legutan beste gauz batzuk hemen hoi. Bai. Erosten alduzu gauza berberak San Ferminetan edo? Bai. Beti gutxi gora bera berdinak, bai. Gehiago behin berdinak. Hoi da. Eskerrik asko. Zorregatik. Gaurko eguraldia eta biharkoa ezagutzeko unea iritsi da. Gaurkoan uztailak 3 egun eguzkitsua Nafarroa osoan. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta tenperatura maksimoak asko igoko dira. Iruñaldean giro eguzkitsua eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da ere, 25 eta 12 gradu arteko balioa utziz. Baztanen gaur eguzkia nagusi izango da eta ekialdeko haize aldakorra ibiliko da. Temperaturari dagokionez, 13 graduko minimak eta 21 graduko maksimak emango dira. Bihar Iruñaldean egun eguzkitsua izango da eta ziertzo bizia ibiliko da, tenpera maksimoak nabarmen igoz. Baztanen zerua tarteka hodeitsu egongo da eta baliteke noizbenka zirimiria egitea. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Lehen azaldu den bezala, gaurko elkarrizketan Ainhoa Juaniz dugu, Zirika zirkusen sortzailea eta artista dena eta horri buruz hitz egingo duena. Ondoren, zaratak tartean, artearen ibilbidean, San Ferminetako erakusketa izanen dugu.